Kaixo guztioi, bideo honetan egingo dugu 2015ko ekainean agertu zen ariketa bat. Badaukagu malguki horizontal bat, ez dago inolako marrauskadurarik, ematen digute objektuaren masa, baita ere frekuentzia izan da bai periodoa eta bai abiadura angeluarra lortu ditzaket. Eta bestetik, beste ariketetan ez bezala, energia kalkulatu barrean energia ematen digute datu bezala. Gogoratu, energia zinetikoarekin abiadura lortu dezakegula eta energia potentzialarekin posizioa. Eta nola energia horiek aldatzen diren denborarekin, esaten digute hauek direla hasierako unean. Nolabait, energia zinetikoa hasieran ematen badigute, ari dira ematen informazioa abiadurari buruz. Eta energia potentzialarekin baita esaten digute zein posiziotan hasten den kutxa. Behin hori dakigunean, lortu ahal izango ditugu A, B eta C ebastea. Lehenengo atalean esaten digute kalkulatzeko posizio eta abiadura hasierako aldiunetan. Horretarako, energiaren adierazpenak erabiliko ditugu. Markatuko ditugu zeintzu diren ezagunak. Masa ezaguna da, datu bezala ematen digutelako. Energia zinetiko ezaguna da, energia potentziala ezaguna da, eta baita ere markatu ditugu posizio eta abiadura ez ezaguna direla, hain zuzen ere eskatzen dizkigutelako. Kontua dago honetan, konstante elastikoan. Izatez, konstante elastikoa ez daukagu oraindik, baina gogoratu masa ematen digutela, eta nola hori ematen diguten gogorakarri behar dugu abiadura angeluarra dela konstante elastikoa zati masaren errokarratua. Begiratzen dugu berriz ere ekuazio hau, eta masa ezagutzen dugu, konstante elastikoa da kasu honetan lortu nahi duguna, eta omegarekin gertatzen da, ez daukagula, baina bai ezagutzen dugu frekuentzia. Eta omega eta frekuentzia hain artean erlazioa daukate, hain zuzen ere abiadura angeluarra bi pi aldiz frekuentzia. Eta orduan, nola, kasu honetan ja hauek guztiak ezagutzen ditugun, honekin kalkulatuko dugu omega, behin omega dakigunean konstante lortuko dugu, eta konstante ditugunean ja lortu ahal izango ditugu bai posizioa eta abiadura hasierako unean. Esan bezala, lehenik eta behin kalkulatu dugu abiadura angeluarra, kasu honetan direla 10 radian zati segundu, eta behin hori daukagunean, hemetik askatzen dugu K, zelan errokarratu ez taldera pasatzen eta masa biderkatzen pasatuz, eta K izango da omega karratu, hau da 10 karratura, bider masa datu bezala eman digutela. Beraz, ja ezagutzen dugu Karen balioa eta isa eta V lortu alditugu. Ekuazio honetatik abiatuta, energia potentziala da bat zati bi, K, ja jarri dugu 50, horreko atalean lortu dugulako, bider isa karratura, isa T0 denean. Hemen egin dudana da, hau askatu eta isa T0 deitu diot isa 0, eta energia potentziala T0 deitu diot EP aspi 0. Orduan, hau askatzeko egiten duguna da, hau una ekarri biderkatzen, hau una ekarri zatitzen, eta gero guztiaren errokarratua, eta dago hemen daukaguna. Orduan, energia potentzialaren hasierako balioa eman digute datu bezala, 2 bider 0,8 zati berrogeita hamar eta errokarratua, eta lortzen dugu hasierako posizioa, hau da, isa T berdin 0 denean, 0,8 metro izatea. Berdin egiten badugu beste ekuazioarekin, oso antzeko zerbait gertatzen zaigu, hau igotzen dugu biderkatzen, 2 bider energia zinetiko hasierako unean, zati masa, kasu honetan 0,5 dela harik ez da eman digu, errokarratu egiten dugu, oratu energia zinetikoaren hasierako balioa baita ere datu bezala jaso dugula, eta egiten dugunean ikusten dugu nola abiaduraren hasierako balioa dela 0,89 metro zati segundu. Beraz, lehenengo atala erantzun dugu da. Bigarren atalean eskatzen digute zehazteko amplitudea eta gehienezko abiadura. Gehienezko abiadura goratu dela A omega. Orduan, orain arte egin ditugun ariketak kontuan hartuta, logikoena izango zen horrelako zerbait egitea. Esatea, hasierako posizioa izango da A sinu phi 0, zergaitik gogoratu omega T joango zaigu T berdin 0 delako hasierako unean, horrelako zerbait lortuko genuke hasierako fase ikusiko zenukete zelan alde batetik daukagun ez ezagun hau eta beste ez ezagun hau, beraz, ekuazio bakar batekin ez genuke lortuko, beraz, sortu beharko genuke ekuazio sistema bat, non baita ere abiaduraren hasierako balioa ezagutzen dugun, omega horretik lortu dugun, orduan horrelako zerbait egin ziteken. Eta agian, ez dakit oso zaila izan daiteken, orain nagoela ikusten, zatitzen baditugu hauek biak, lortzen dugu tangentea, eta tangente phi 0, tangente phi 0 erekin lortzen dugu, geroa, ez litzateke sormen bat izango, baina bai uste dut gehiago kostatzen zaizuela horrelako gauzak egitea matematikoki. Orduan, dago beste modu bat, asko errazagoa dena, baina okurritu behar zaizuena, edo behintzat hau bideo ikusita gero gogoratu beharko duzuena. Eta da, energia mekanikoa erabiltzen. Energia mekanikoa da energia zinetikoa gehi energia potentziala. Eta naiz eta hauek aldakorrak izan, haien batuketa konstantea mantentzen da energia mekanikoa konserbatzen delako. Zergaitik, ez daukagulako marruskadura, ez lurrarekin, ez airearekin. Beraz, marruskadurarik ez daukagunean, normalean energia mekanikoa
kontserbatzen da, beraz, konstantea da. Eta bestetik, giro harmoniko simple daukagunean, energia mekanikoaren balioa konstantea izateaz aparte badakigu izango dela bat zati bi, K, konstante elastikoa, amplitudea karratura. Modu errez bat azaltzeko, hemen gaudenean, mutur batean gaudenean, gogoratu abiadura 0 izango dela, beraz energia zinetikoa 0 balioko du, eta energia potentziala izango da bat zati bi, K, isa karratu. Kasu honetan isa, izango da A, zergaitik muturrean dagoelako, beraz energia mekanikoa muturretan hori da. Leku guztietan kontserbatzen bada, eta honetan, eta puntu honetan hau balio badu, edozein lekutan, edozein unetan berdina balio barko du. Beraz, ideia hau erabiltzen eta jakinda ezagutzen ditugula momentu zehatz bateko energia zinetikoa eta potentziala, beraz, ezagutzen dugula energia mekanikoa, oso erraz aska dezakegu amplitudaren balioa. Beraz, gogoratu, energiak ezagutzen baditut, amplitudea lortzea, nahiko erraza da. Beraz, askatzen duguna da amplitudea, horretarako hau biderkatzen pasatzen dugu, hau zatitzen, eta azkenik egiten dugu errokarratu. Energia mekanikoaren balioa izango da energia zinetikoa gehi potentziala, kasu honetan joule bat. Eta ateratzen dugu amplitudea balio duela 0,2 metro. Eskatzen digute baita ere abiadura maksima. Gogoratu abiaduraren ekuaziotik lortu dezakegun abiadura maksima izango dela A bider omega, zergaitik kosinuaren balio maksimo bat izango delako. Beraz, abiadura maksima lortzeko, amplitudea bider abiadura angeluarra, amplitudea oraintxe bertan lortu dugu, abiadura angeluarra lehen lortu dugu, beraz, abiadura maksima parkatu, hemen 0 bat gehiago jarri dut, abiadura maksimo izango da 2 metro zati segunduko. Eta honekin bukatu dugu B atala. C atalean eskatzen digute kalkulatzeko posizio ekuazioa. Posizio ekuazioa kalkulatzeko, alde batetik jartzen dugu adierazpen orokorra, amplituda ezagutzen dugu, abiadura angeluarra baita ere, baina hasierako fasea ez. Beraz, momentuz hau da dakiguna. Hasierako fasea kalkulatzeko normalan erabiltzen ditugu hasierako baldintzak. Eta nola hasierako baldintzak hau posizioarekin zuzenean ekuazio hau erabiltzeko, hau erabiltzen dugu. Ez izatekotan hau, baita ere V0 lehen kalkulatu duguna, baita ere baliagarria izan ziteken hasierako fasea kalkulatzeko. Baina nola hau daukagun zuzenean honekin egingo dugu. Beraz, hasierako posizioa, hau da, isa t berdin 0 denean, izango da gure adierazpena, zeinetan t 0 balio duen, beraz, hau kanpora doa. Eta geratzen zaigu A sinu phi 0. A, ezagutzen dugu dela 0,2, beraz, hau geratzen da 0,2 sinu phi 0. Eta badakigu hau izan behar dela 0,8, zergaitik A atalean ikusi dugulako isa berdin 0 balio duela 0,8, beraz, honetara heltzen gara. Berriz ere hemen idazten dugu, eta egiten duguna da hau zatitzen eraman bestaldera. Beraz, sinu phi 0 izango da 0,8 zati 0,2. Azkenean, 0 bederatzi. Sinu phi 0, 0 bederatzi bada, phi 0 izango da arko sinu 0 bederatzi. Eta kalkula goi horrekin eginez gero, ikusiko guzue direla 1,2 radian. Normalean, guri angeluak interesatzen zaigu adieraztea pi-ren multipluak bezala. Jarri beharrean 1,2 jartzea 0,36 pi. Zelan egiten da aldaketa hori? Bazkenean hemen jarri izuet. 1,2 bihurtu behar dugu ez daki zenbat bider pi. Orduan ez daki zenbat hori argitzeko, egingo duguna da, pi zatitzen eraman, isa izango da 1,2 zati pi. Azkenean 0,6 modu honetan dakigu 1,2 dela 0,6 pi. Eta hau da, phi 0-ren balioa. Hau sartuko dugu hemen, eta ja zuzenean izango dugu ekuazioa. Eta behin balio hau hemen sartzen dugunean, hau da lortzen dugun posizioaren ekuazio orokorra.